EH Bildutik probestu nahi dugu gaur dagoen erkidegoari buruzko eztabaida hau mezu argi bat helarazteko. Lehendakariari entzun diogu bere diskursoan egonkortasun politikoaz eta instituzionalaz hitz egiten eta ados gaude horrekin, baina EH Bildutik nabarmendu nahi dugu ez dela nahikoa gehiengo aurrerakoiak mantentzarekin. Ez da aski eustea. Nafarroak aurrera egin behar du. Aurrera egin behar du gainera ambizioz. Gehiengo aurrerakoiak, hemen dauden gehiengo aurrerakoiak artikulatu behar ditugu jendartearen aldeko politika ausartak egiteko. Inertziak ez du balio, ambizio gehiago behar dugu. Ildo horretan, gobernuko lehendakariak aipatutako zenbait gauzekin bat gatoz, eta aitortzen dugu zenbait arloetan aurrera egin dugula, baina era berean uste dugu gobernuak sarritan autokonplazentzian erortzeko joera duela. Eta gaur bertan berriz autokonplazentzia gehiegi ikusi dugu gure iritziz presidentearen hitzartzean. Azpimarratu nahi dugu, ez da nahikoa eustea, ez da nahikoa erresistitzea, aurrera egin behar da eta ambizioz egin behar da. Eskubideak zabalduz, zerbitzu publikoak sendotuz eta herritar guztien pluraltasuna, askatasuna eta berdintasun erreal eta eraginkorrak bermatuz. Legegintzaldia ez da amaitu eta erronka handiak ditugu aurretik. Etxe bizitzarako sarbidea, trantsizio ekologikoa, osasun bidea eta gainerako zerbitzu publikoen indartzea, genero berdintasuna, migrazioaren erronka, gizarte arrakalaren erronka, lan baldintza duinak bermatzea, zaintza unibertsala bermatzea eta abar. Eta hori guztia gainera nazioarteko testuinguru kezkagarri baten aurrean. Izan ere mugimendu autoritarioak hazten ari dira eta eskuin muturrak askatasun publikoak eta bizikidetza mehatxatzen ditu. Horrekin batera, balioan jarri nahi dugu ere lehendakariak Euskara Nafarroako berezko hizkuntza gisa baloratu duela, baina uste dugu ez dela nahikoa errespetu hori diskurtsoetan adieraztearekin, benetako politikak ekarri behar dira ona. Nafar guztion, euskaldun guztion eskubideak, hizkuntza eskubideak bermatuko dituzten politikak. Gaur egun ez da hori bermatzen ari eta horregatik esaten diogu gobernuari, animatzen diogu gobernuari norabide horretan pausoak eman ditzan. Labur bilduz, EH Bildutik uste dugu politika aurrerakoietan sakontzeko autogobernuan ere aurrera egitea beharrezkoa dela. Horretarako tresnak eskuratzeko beharra dugulako. Nafarroako gizarte heldua da, bere bizitzari eragiten dioten erabaki guztiak ikuskapenik gabe eta mugarik gabe erabakitzeko eskubidea duena. Burujabetza beraz ez da helburu bat bakarrik edo helburu bat bere horretan tresna bat da, gizarte bidezkoagoa, libreagoa eta berdinzaleagoa eraikitzeko aukera ematen diguna. Eta alde horretatik uste dugu gobernuari ambizioa falta zaiola eta horregatik ambizio handiagoko politika publikoak martxan jartzeko eskatzen diogu. Egoerak hala eskatzen baitu.